Gaur, 30 urte bete dira, Euskal Jai Gaztetxea okupatu genuenetik. Guretzako bizitza eskola izan zen. Igandero, eguzki bideoak kolektiboaren eskutik zinema doan genuen. Lapiku jantoki bejetan jaten genuen. Tailerrez gozatu genuen. Esperimentatzen genuen. Maitemindu ginen. Eta auzolan, Eiffel dorreak duen bezalako burnizko forjaketa modernista zuen historiako lehendabiziko erremonte frontoia konpondu genuen. Belanaldi ezberdinen arteko topagunea izan zen guretzat. Non, Alde Zarreko auzoari plaza bat ireki genion. 3 etxe kaleratze saiakerei aurre egin genien teilatuan. Auzokideek polizia kanporatzen zuten bitartean. Desobedientzia eta irudimenaz betetako 10 urte pasa ondoren, gure ametsak suntsitu zituzten, jipoitu dituzten, 150 lagun atxilotu eta munduko ondare bat zena zabortegira bidali zuten. Sistema kapitalista honetan, ohituta gaude, jendea janari gabe eta kale gorrian uzten ikusten. Besarkada bat, konpainia kaleko Torloju gaztetxeari, Kaparroso gaztetxeari, Marabillas gaztetxeari eta elkarrekiko harremanak izateko beste eredu batzuen bila etengabe gabiltzan lagun guztiei.